Futboletikan Monte Cristora, kea beharko irentzi. Behin Xenpelarrek esan zuena, esan gabe ezin utzi. Ezalenkiken pipa hartzea, hemen etzela lizentzi. Txapeldun batek gizalegea, behar likek erakutsi. Gizalegea badiateta, behar diata dierazi. Hemen sufritzen egote horrek, nola etzuen merezi. Ta muritza parlamentuan, nola konponduko aizi. Eskubideak euretzat eska, ta beste aigalerazi. Parlamentari ni banauk baina, ez nauk oraindik erreta. Monte Cristoak ematen aldik, kirolarien karneta. Inork ez zeukak ordain beharrik, bizio oien errenta. Nahi baduk errezak baina, kea barruan gordeta. Zerrarraiotan hitz egiten dek, laguna horren xelebre. Hitz egitea esaldeko be, humilki edo suabe. Urrengorako egin behar dek, patxara gehiagon jabe. Kea daiola eua ezi aizi, inor zurik eman gabe.